Next up, joining... Jarraian, bi pertsona ditugu online, Erium Startupetik Diego dugu, eta Bazkide Korporatiboa Danobat da, eta Danobatetik Elena daukagu. Egunon, Diego, egunon, entzuten duzue? Bai, oso ondo entzuten da, bai, zoragarri. Hala, etenaldi produktiboak oso garestiak dira Europako enpresentzat. Hala, gure helburua da zifra hori zerora murriztea. Hala, produkzio etenaldien arazoa begibistakoa da. Oso garestiak dira. Gainera, prebentziozko mantentze lan sistematikoa astero egitea oso garestia da. Eta hori gertatzen da egungo produkzio ingurunea oso aldakorra delako. Horregatik, konplexuak dira ekipoak eta konponbide bakarra konplexutasuna konpontzeko da ahalduntzea erabiltzailea iragartzeko eta ekiditeko akatsak. Horretarako, garatu egin dugu gure software bat. Datuen software bat da eta oso erabilterraza da. Uztartzen dituelako argitasun bisuala eta aldakortasun teknikoa. Badauka modu bisuala, baina baditu bi interfase erabiltzailearentzat eta beste bat adituentzat, machine learning bidez datuen sistema aurreratuekin, baina horrez gain industriara egokitu da. Beti hasten garelako biki digitala sortzen. Hala, hori produkzio plantaren eredu bat da, diapositiban ikus dezakezuen bezala. Beraz, eredua oinarrituta dago zure produkzio ezagutzetan, produkzio prozesuen ezagutzetan, eta ez black box batean. Hala, digital twin hori erabiltzen duzunean, forense lana egin dezakegu zure produkzioa ezagutzeko, eta gero, iragarpenak egin ditzakezu gure Danobat Bazkidearekin egin dugun bezala, bere piesen akats mekanikoak ezagutzeko, eta azkenik, horrez gain kontrola egin dezakezu denbora errealean produkzioa kontrolatzeko, eta hori egin dugu adibidez BMW-ren muntaketa kate batean. Badakigu enpresa guztiak direla desberdinak eta prest gaude egokitzeko. Horregatik jarri harremanetan gurekin, noski horrela aukera izango dugulako ibilbide horria sartzeko. Orain Elenari emango diot hitza eta berak azalduko du nola egin den hori guztia Danobaten. Mila esker. Well, yes. I thought you had the presentation. Well, it's machine tool manufacturer Danobat was interested in working with Erium to develop. Danobatek interesa izan zuen, hau da, enpresa honekin lan egin nahi zuen funtzionalitateak garatzeko gure sistema aurreratuetan. Algoritmoak garatu nahi genituen haiekin makinen akatsak aurretiaz detektatzeko. Eta hori guzti egin nahi genuen datu historikoak aztertuz makinarenak, noski. Baina horrez gain, algoritmoak aztertu nahi genituen jakiteko zein punturaino detekta zitzaketen datuak eta zenbat aurrerapenarekin egin zezaketen hori. Eta jakiteko zein izan zitezkeen alarma faltsuak. Oso pozik gaude, oso oskarezarri delako eta oso emaitza honak lortu ditugulako. Izan ere, eskatu dugu bigarren txanda bat egiteko kasu gehiago testatzeko, frogatzeko. Horrez gain, ikasi dugu oso garrantzitsua dela datuak erregistratzea, makinarena, kalegia, eta hori egin behar da formatu erraz batean. Hori analizia egin alizateko, noski, eta etorkizunera begira lanean gaude. Hala, algoritmo horiek makina gehiagori aplikatu nahi diegu, programa gehiagori. Eta pentsatzen ari gara nola lan egin aldugun elkarrekin negozio eredu desberdinetan ahalik eta etekinik handiena ateratzeko honi. Eta gainera, indartu nahi dugu Eriumekin daukagun lankidetza funtzionalitateak garatzeko eta hori gero merkatuan aplikatzeko. Mila esker. Mila esker, Diego, eskerrik asko bioi, Elena ere bai, eskerrik asko.